Jarraian kantatuko dizkizuet aspaldi Pedro Mari Otaño bersolariak idatzi zituen berso batzuk, eta seguru hemen zaudeten askontzat ezin egokiagoak direla. Ze Pedro Mari Otañok hauek idatzi zituen Rosarion, Argentinan zegoelarik Euskal Herriarekin gogoratuz. Ez da, herri mina biltzen duten bersoak dira, urruti minez dute izenburu, eta egia da, hementxe zabioi hartu eta nahiko gertu gaudela herritik, ez da? Argentinatik etortzea, 1800 eta pikoan, 1900 urtean, Euskal Herrira, Europa aldera etortzea, askozaz ere gauza zehagoa izango zen, ez? Iaia ezinezkoa. Eta biltzen dute herri min hori. Baina hemen zaudeten askorentza seguru ere igual bat ematen harringo dut adena. Hemen berak Donostia aipatzen du berso hauetan, baina Donostia aipatzen den lekuan Euskal Herria jar dezagun, ez da? Eta azken bersoko azken oina, azken puntua da oso politia. Ze esaten du azken biak, alaibide bat bakarra daukat, ametsetan sinistia, zu ikusteko nun nahi askidet nere begiak iztia. Ez da? Hori Shakespearek idatzi balu. Gu gehienean gabiltzak hemen esna ere ametsetan beti pentsatzen beragan eta Euskal Herriko gauzetan. Askok dionez bizi gerade txintokia beratxetan, baina ez dago Donostiarik gure lurrean bestetan. Ameriketan ikusten ditut zenbait euskalduna handare, bizi direnak bere lurrari aitormenik eman gabe. Baina ez dute ezagututzen hoiek barkatuak daude. Nik Donostia eskatuko dut paradisura joan dare. Euskal Lurre